Kaixo, danoi. Hemen gaude, plazaz plazai bukaera bat eman aian, elkartu geha, eta pixkat paperriketan, geure hausnarketa egiten, eta baita ere sentitzen gogua konpartitzeko gutzako importantiak izan dian puntu batzuk, eta eskertuta, jakinian oihartzuna izan dula, hemen eta kanpuan, eta ekimen bezala gauza asko eman ditula, azera badala, beraz, jasotakoakin da ikasitakoakin aurreagoaz, eta, ikasten guaz, eta eindakoakin nire behintzat guztua, eta hoxe, zuek, nola? Nik, hasteko, mila esker, parte hartu duten, lagundu diguten, izlari, teknikari, denei, mila esker. Oso interesgarria izan da, hunkigarria benetan, eta bai nahiko nuke esan, egin dugun apostu hortan, badagoela alde bat, neurri baten utzein digunan erustetan, eta da ikusentzunezko trataeraren kontu hori, material gehiena oraindik ez dago argitaratuta, montatu beharran dago, eta hor uste dut badagoela nolabaiteko konpromesu bat bete beharra, eta, apostu horrek izan du alde bat, nire ustez, neuk asumitzen du baita personalki erratua, planteamenduan. Horrek izan du baita eragin ekonomikoa, baita, eta zuzendu daitekena, zuzentzeko konpromisoa da gure aldetik, eta berehala, lehenbailen, ateratzen laginduko era material guzti hori, jakinik, izlariek, jarri dutela euren irudia, euren jakintza, eta hori zabaldu beharra dagoela eta zabalduko degula. Horrekin batera, neure gonbidapena, eskarrak ematekin batera, jarraipena emateko ekimen honeri, jende animatuz plazak antolatzen. Eta horretarako 50 piku izlari daude prest, gu geu prest gaude baita, juteko, deitzen diguten tokitara, orduan jende animatu dadin, jarraipena emanez, hoxe, eskarrekin batera. Eskerrik asko. Behar batekin hasi ginen, eta guk uste genuna aurre emango genula, eraki genuen, egunez egun, eta, ekin geneion eta bukain deu. Bide hortan jende askori parte hartze hori zabaldu dio, jasuak izan gea herri bakoitzien nik ez nuen uste bezala, ikusi dugu gure herrien zenbat jende dagoen alde batetik nahiko bakarrik eta beste alde batetiken elkarri laguntzeko asmoz, eta hau azera bat izan da era horretara. Akatsak ez, eukide ditugun aldie aurreraz eiteko gogua, atal bakutxin alde nuen egin deu, hobeto itiak egu eta aurrera guez. Eta honek plazaz plaza bezala, herri eta lagun aurrera inberda. Hoxe ikusten dik. Osea, zira bat izan da eta baina aurrera. Bai. Eskerrik asko. Parte hartzen duen guztiei eta... Bai, nik esan baita ere gaudela momentu baten oso larria eta udara importantia dela bai kontzentrazio olako topaketatan zehatzen sortzen ari den energia hori martxan jartzia, jende asko jarri da pausuak ematen hasi da eta badabil, eta benetan jendia izan jartzeko martxan, hitzaldik egiten, jendiakin kontaktatzen, bere barruak asetzen, eta gertatzen ari den aurrian zerbait egiten. Bai? Eta hoxe, dakaula denbora oso importantia dela, eta udara hau alkarzaintzeko oinarri zendo batzu jarri behar ditugula, eta hoxe, ez gaitezen distraitu bidian, asko dakauta egiteko. Plazatan, diskurso potentea, zuzeneko musika emanaldiak eta dantzaldia. Hori, ritualak, topaketak, bizitza. Gora bizitza! Gora bizitza!